Mundu oso bat kabitzen da taberna batean. Jendearen joan etorriak, jaki eta edariak barratik mahaira, eskura. Kafea orain, mokadua gero, norbera bere baitara eta besteei emanda. Tabernako giro hori jaso du Nerea Ibarzabal idazle markinarrak. Oroitzapenez eta betegabeko ametsen atmosfera bildu du Bar Gloria bere lehen eleberri honetan. Nerea Bar Glorian sartuko gara, azal ederra, iluna, ez dakitz kontakizuna bai onelako bai izango den? Bueno, bai, ondo doak, hola uste dut bai azala kontakizunari. Arrigurikoek egindako azala da, zure herrikide eta ingurukoek. Eta, bai, egun polibut bat pasa genuen argazki sesioak egiten idiekin eta adarrekin, eta gero sormelana beraiena. Nerea kazetaria, bertsolaria, sortzailea, hizkuntzaren bueltan beti be bai, eta orain esango dugu, idazle moduan eta lehenengo liburuak kaleratuta, hizkuntza, berbak, jolas hori, badau liburuen eta asko gainera. Bai, uste dut hor jarri nuela arreta hortan, edo, gustatzen zaizkidala hizkuntzari balioa ematen dioten liburuak, edo ez dakitez hizkuntza aberasten saiatzen diren idazleak. Eta, referentei jarraitu nahirik edo nik ere pentsatu nuen apustutxo hori egin nahi nuela, eta horri ere begiratzea pixka bat, historiaz gain, ze hizkuntzarekin eta ze esaerarekin eta ze erekin janzten den kontakizun hori. Zenbat lan liburu bat egiten? Bai, imaginatzen nuen, baina lan handia, bai, 2 urte eta zehozer azkenean hontan murgilduta. Eta, askatzerakoan ere, pixutxo bat kentzen da, bai. Gozatu ere egin dute, prozesuarekin, berria izan da niretzat, egin dudan gauzarik luzeena, eta, hauxe izan da emaitza. Azken urtiek oso bereziak izan direlako bertxotan bai, bertxolari moduen Nerea, zenbat bizipen, zoragarri ze ikusgarritasun, bai, Bizkaiko txapelketan, txapeldun, Bizkaiko txapelduna zara, eta txapelketan nagusian, finalista eta final horretan egoteko aukera bai. Ederrak, honek urtiepe bai. Bai. Lan asko eta zeregin asko, bai. Bai, ez dakit, niretzatan izan da urte bat bezala, eta guztira irutzen zaitu duela 5 urte izan zela dena, orduan daukat denboraren nozioa pixka bat galduta, bai, urte intensoak eta neketxua, baina, ederra. Zer eman dizu? Plaza privilegiatu bat, batez ere txapelketa nagusiko finala, uste dut, edo zen bertsolarik amesten duen gauza bat dela, eta txapelketa luze joan da, bizipen pila bat, baina horra iristea, uste dut, beti gogoratuko dudan zerbait izango dela. Gaur gurekin elkarrizketan nor batuko zaigu, markinan eta hemen zeure unmetako lagun bat zederra hori bai. Bai, lagun mina, Maialen Hernandez, da, unmetatik ezagutzen dugu elkar, klasekideak, kuadrilako bat dena pila gauza konpartitu ditugu. Eta hitz egin dugu pixka bat, bere lanbideari buruz, itzultzailea da, ikusentzunezkoak itzultzen egiten du lan eta bikoizketan. Eta, iruditzen zait lan zoragarri bat dela, nik ziurraski hontan ez banebil, gustatuko litzake berekin lan egitea. Bai. Miguelek ez daki hiriek negarrek egiten ote dute. Berak bai egiten du. Gehienetan Ana eta Rakelen aldamenean, taberna itxi eta garbiketa lanak amaitutakoan. Nerea hidiburu disekatu bat falta da hemen, elkarrizketan, geuen zuten. Bai, girotzeko ez, horma hauek aseptiko xamarrak dira agian, tabernakoaren aldean. Moderno egia, igual hau? Bai, postmodernoa litzateke, hidiburu batekin, beste ukitu bat, baina ez du askorik pegatzen. Bar Glorian sartuta horixe topatuko dugulako, da gainera liburuaren abia puntua bai, ezta? Sartu egingo gara taberna horretara, garbituarren zikin egoten jarraituko duen taberna horretara, eta hidiburu hori eta, deskripzio hori, liburuen zier hain ondo eginda dauden deskripzio horiek, eta ja kokatzen gara Bar Glorian.
Bai, lehenengo kapitulu hori da, idazten ere lehenengo horria, edo nire lehenengo horria izan zena. Neuk ere behar nuelako sartu Barglorian eta jakin norantz ni joan, nire pertsonaiai kanpotik begiratu, hiriburu horren bitartez edo ez dakit, ez? Pixka bat arrain begi efektu batetik edo aztertu taberna eta idatzi ala erabakiak hartu espazioari buruz, ezta? Eta horrela azten da, neuk ere behar nuenez, pentsatu nuen magian irakurleak ere beharko du kokapen bat. Espazio hori, joan etorrian ibiliko diren pertsonaiak bertatik, denpora beba, joan etorren ibiliko dan denpora, apurtxu bete mundu oso bat, azalien beba izaten da kontrastalien kabitzen da Bargloria horretan, ez da? Bai, pixka bat mosaikotasun moduko bat, arriskutsua izan daitekena, berroa jende bat gal daitekelako, edo ez irakurketa agian arretazko bat eska dezakez, badago hori espazioen aldaketa bat, eta iraganeko pasarte batzuk, protagonisten haurtzarokoak, eta etorkizuneko beste pasarte batzuk ere bai, beraien helduaroa edo tabernarik ez dagoen momentuko bizitza bat. Nahi nituelako hori tabernan hasitako umeak, etengabe lanean bizitzen diren pertsona horiek osotasun batean deskribatu, baita tabernarik ez dagoenean ere, eta zer da tabernari familia bat, ez dagoenean tabernarik, eta nola markatu duen pertsonaietako bakoitza tabernan lan egiteak, barraren alde desberdinetan egoteak, sukaldeak, jangelak, mosaiko hori barne bildu nahi nuen, usainena, irudiena eta bortxarena askotan, pozarena beste askotan, bizitzarena. Sasoi bateko egoera bat, hala ere, agian galtzen doan sasoi bat ere deskribatzen duelako Bargloriak. Bai, 80. hamarkada bueltan edo kokatzen da, baina egia da, zehaztasun historiko konkreturik ez dudala egiten, orduan iruditzen zait, egon daitezkela oraindik gaur egun ere Bargloriaren antzerako tabernak gurean, gure inguruan, horko lopetegitarren antzerako familiak, antzerako bizipenak, eta batez ere aukeratu nuenean garaia eta taberna bera, atretzo hori baino gehiago uste dut, pertsonaien zauriekin konektatzen dudala, ez? Eta hori dela kontatu nahi nuena, eta bestea dela jarriko dugun lekua edo eszenarioa, baina ez zen izan eszenarioa edo garaia idaztera bultzatu ninduena, edo ez zen izan 80. hamarkadaren azterketa bat egitea nire helburua gehiago zen, batez ere hiru pertsonaia nagusien minekin eta ezintasunekin konektatze bat eta personaje horiek garatzeko gogo bat. Sentimentuak egongo dira, paisaia hori egongo da. Nekazal girotik datorren familia bat izango da, baina gune industrial baten kokatuko dena, horrek dakarren guztiarekin bebai, ezta? Hor amets batzuk egongo direlako, hor konformatzeko bideak egongo dira, edo ez, aldaketa hori egongo da, sartu behar zara mundu berri horretan, gauzasko dauza hor talka egiten dutenak, paisaiatik hasita. Bai, eta zuk esan duzuna batez ere bizimodu aldaketa batera presaka egokitu beharra, familia osoa egokitu beharra, eta bitartean lan egin beharra, zure haurtzaroa konparatuz oso desberdina den espazio batekin, gizon helduz inguratutako espazio tradizional batekin, langileria, milaka mugimendu, eta nola baiteko indar nostalgiko bat edo haien haurtzarora eta haien herri txikira bultzatzen dituena, eta bakoitzak modu desberdin batean gestionatzen du aldaketa hori, ez? Batzuk aurreraka egiten dute iez, beste batzuk atzeraka egin nahi dute, beste batzuk beraka ondoratzen dira, eta lopetegitarren kasuan hala da, eta beraien taberna lanean dagoen Miguelen kasua ere, hala da ez beraren zuzenean, baina Espainiatik etorritako langile familia bateko semea izanik, bere familiak ere badaki zer den presaka egokitzea, eta lana izatea edo arrazoi ekonomikoak izatea, askotan ez normalean migratzeko arrazoi ez, eta horrek zure identitatean nola eragin dezakeen. Beno, kaixo, ni komentatu nahi dizuetan liburua Belen Gopegiren Existiríamos el mar liburua da.
Lehenik eta behin Belen Gopegiren idazkera asko gustatzen zaidalako, oso interesantea iruditzen zaidalako eta berazgarria baita ez. Nik uste Belenek arlo intimoa eta politikoa oso ondo batzen dituela. Justo liburu honetan, 5 lagunen istorioa kontatzen du, eta 5 lagunen istorioa kontatzerakoan hainbat gai azaltzen dira liburuan zehar, ez? Prekaritatea, langileen mugimendua, maitasuna. Oso alde intimotik, Belenek oso istorio grupala edo azaltzen du. Iragan hurbil baten hitzezko filmatze bat dakar Nerea Ibarzabalek, esaten du kontrazaleko informazio horrek, badazte gure marketako bat, bertxotan bai. Nerea pelikula hori osatu, deskribatu non gauzen eta gainera sentimentuetan puntua jarri. Badauka liburuak horretatik asko, deskribapen horiek pelikula hori kontatzen zabiltzenien, baina sentimentuak nagusi bai. Hori esan didate, jende askok esan dit bertxotan ere horrela egiten dudala, nik uste duten nitzela konsiente jendeak esan arte nola egiten duen bertxotan edo nola ikusten diren. Zure ganbarakuk audiez. Ja, baina gehiago izerritzen. Bueno, ez dakit zertan izerritzen dudan gehiago. Baliteke, bai, nik uste dut iruditzen zait ikusentzunezko kultura zabalagoa daukadala, kultura literarioa baino, uste dut edo ez dakit badaukadala gauzak irudietan ikusteko joera bat edo gehiago kontsumitu dela hortik eta gehiago landu dela irudimena bide hortatik, orduan baliteke hori islatzea eta liburuan bertan ere naiz eta banekien nola hasiko zen eta nola bukatuko zen, batez ere estenek daukate pixua eta obsesio moduko bat izan zen niretzat harrapatu beharra taberna hau horri aldeetan, ez? Momentu batean historia berdin zitzaidan edo dinamismoa edo amaiera edo hasiera ez dut nahi dut, harrapatzea pila bat gauza nire ustez galtzen ari direnak edo, ez? Paisaia batzuk, personaje mota batzuk, hizkuntza hitz egiteko modu batzuk galtzen ari direnak, bizitzaren joanaren ondorioz eta, uste literaturak badaukala hortik ez, galtzen ari direna nolabait retenitzeko gogo bat, eta esateko, gorteko dute potetxo hontan, eta agian horregatik dauka joera, paisajeak deskribatzeko edo. Batez ere, Rakel eta Miguel, protagonista nagusiak, Ana eta Rakel aizpak bebai, Patxi eta Bizenta aita eta ama bebai, asko gozatu dut, aitarekin eta amarekin. Bai, nondik datozen oso ondo deskribatzen dalako, iriprobo horiek ez da, aitari laguntzen dionean Rakelek, galdera dalakon, klaro, nereak zelmataki horren beste, iriprobei buruz. Non dokumentatu zara? Ja, eta hori bai, eta tabernaz, eta 80 markadaz, bada nire inguruaren parte, nire haurtzararen parte, bai tabernak, taberna asko egon dira gure bizitzan, etxean, gertuago, barrurago, ostalaritza beti egon da hor, eta herrikirolak bai, baserri inguruko familia da nirea, orduan azkenean hori dena itxatxita daukat naiz eta orain ez naizen horrelako inguru batean ibiltzen edo dagoeneko baden iraganaren parte, badan nigan dagoen gauza bat, bada bai Patxiren figura gizon mota hori ez, gizonaren definizio hertsiena eta zurrunena eta ohituta dagoena, animaliak bezatzen dituen moduan, pixka bat emakumeak ere bezatzen ez, ez da parez pareko tratu bat beti da, nik ordaindu dut zugatik, bezatu zaitut, esan dizut nola egin behar duzun tira harritik eta orain egin behar duzu ez. Zirrikitu barik sartzeko bai, bere barrura eta sentimentuetara. Metafora handi hori idiekin gertatzen dana, idiek askanien zerratzen zuz eta zehozelan sartuten zure euren barrure, bortxaz badabe bai gizon horren barrure ezin sartu, ama, ez da? Ze ama dan, eta amintanak berantzat, eta hor guztian inkomunikazio handi bat badagoelako, familiaren artien, isiltasun hauekin oso ondo isladatuta dagoena bebai, zerpentzia emoten dagoena, barruan geratzen dana nerea gero bueltaka irakurrita gero. Bai, uste familiak badirela orokorran instituzio handi bat, isiltasunekin funtziona dezaketena, edo ez, gauza gorde, eta bereziki hemen familia buruak edo
aita hain ama ez, eta emakumeari eskatzen zaion sakrifizio guztiaren jabe eta isildu eta bueno, nik uste momentu baten funtzionatzen duela emakume horren figurak alabengan ispilu moduan edo ez, nolako emakumea izan nahi duzu, obedientea eta arduratsua eta bide bat jarraitzen duena, baina gaixotuko dena, behar bat hilko dena eta akabo, edo emakume errebelde bat eta errebeldia hori kanalizatzen asmatzen ez duena, eta berdin sufri dezakena gainera horrekin ez, orduan badago uste dut genero rolek indarra handia daukatela hemengo personaje guztiengan, bai genero rola jarraitzearren edo ez jarraitzearren gertatzen dena, ez? Eta inguruak nola erantzuten duen horrekin. Eta alabak, Ana eta Rakel, jarraitu arren, ezarritakoa gitxi gora bera batek, naiz eta ies egiten duen, bestiek ere ies egin nahi du ezin du, dinot, Rakelen iluntasun hori, Rakelen ametsak ezin bete, Rakelen ezintasun hori, zoriontsu izateko bai, Ana gehiago saiatzen da, agian, ze kontrapuntu lagunean, Miguelen bebai, bera ere badutelako lagun, baina ze historio ezberdinak hirurek ekartzen dutenak? Bai, batez ere euren hirurengan, zentraltasun eurei hirurei. Baina ezin ametsak bete, ez batek, ez bestik, ez bestiek. Bai, eta haien horregatik geratzen zaio olako tristura kutsu bat edo liburuari, nik uste Miguelek bai betetzen dituela, amaieran ez, zabal ikusten da, baina Miguelek lortzen du hortik alde egitea eta bizitza bat izatea eta suposatu dugu bizitza aske bat eta identitarioki ase beteta. Anaren figura da, itzulera bat, itzulera bat berak berezi ez egin nahi zuen leku batera, baina agian ez diona bere buruari aski amesten utzi, eta beste bizitza bat hirian eta beste lan bat, baina alaba bat agertu zen, orduan itzulera bat beti egin izan duen hortara, tabernara. Eta Rakel ere, azkenean erdi obeditzen edo, aita zaintzen amaituko du, nahiz eta bizitza osoan, erabateko talkan mantendu den harreman bat izan denez, baina hori askotan gertatzen da, zahartzen direnean gurasoak, nola, nork hartzen duen horren gaineko zaintza, nola aldatzen den maitasun gorroto hori ze forma hartzen duen, interesgarria, edo gogoan eukan behintzat, helduaroko pasarte hori edo ikusteko baita, ikusteko personaia horiek, amaitu ordez pin-pon-pun, gero amaitzen da liburua, ez dakizu nola, bizitza amaitzen den moduan, ez amaitzen, jarraitzen du. Claro, hori bebagarralako, eziketa, jaso duguna, zer garen paisaia, dinot, nonguek garan, orain sasoiak aurrera egin ala, eskapatu algara gehiago de gutxiago, baina sasoi baten oso zaila zen eskapatzi bebai, nonguek garan, eta, badakar liburuak kontatzen du horri buruz bebai, ausardi hori esan duguna, ausardia falta hori bebai, zer egin? Bai, eta lekutatik alde egiteko, gauzak behar direla, baldintza materialak eta soziala behar direla askotan hori ere ikusten da, lanaren esklabo denak ezin du alde egin, dirurik ez daukanak, ez Miguelek aurreztu egin nahi du alde egiteko hortik edo bere bizitza garatzeko beste leku batzuetan, baina dirua bildu behar du lehenengo, dago, gaur egun dagoen egoera antzekoa jende askoren bizitzan segurunetik, ies egin ezin bat, lotura ekonomikoagatik, familiaren loturagatik eta familia barruan aurre suposatzen zaizkizun rolengatik, beste mila arrazoirengatik. Eraso bat egongo da bai, liburuaren abia puntu izango dana, eraso sexual bat, krisi ekonomiko hori esan duguna, azpitrama asko egongo direlako, gaixotasuna, hitz egiten dana, ez dena hitz egiten, giroak deskribatzeko esan duguna, zenbat leku ezberdinetatik ibiliko garan. Ze esan dute irakurleek, Nerea, irakurrita? Oraindik ez ditut irakurle talde asko bisitatu, batzuk bai, denetik, ez dakit, jende, gustatu horakotan izaten da, gustatu zaionak esaten dizu, zaiona gustatu ez dizu esaten, orduan ondo, baina, orokorrean askok esan didate hori, tristura edo iluntasuna edo nolabiteko, utzi diela olako melankolia moduko bat, nik esaten nien, espero dut
iluntasun hori ez izatea kolore beltzaren, izatea more ilun bat, edo ez dakit, saiatu naiz personaiak xamurtasunez ere jazten eta maitatzen, naiz eta sufriarazi euren istorioan, ez dakit, xamurtasuna, maitasuna, edertasuna bilatzen euren bizitzetan. Xabier Gantzarainen zuloa da, eta konektatzen dut berarekin iraganean euskan elkarrizketa batzuekin, da nolabait bada niretzat oso erosoa den eta oso gustagarria zen garai eta elkarrizketa batzuetara itzultzeko liburu bat. CTT Fixante, Gabriel Roy idazle kanadarraren ipuintxoak edo, euskaraz esan nahi du abesten duen edo abesten ari den uda hau oso liburu lasaia da eta irakurtzen dudan aldiro beti garraiatu egiten nau, ezta oso barne lasaitasun itzela ematen dit eta horregatik aukeratu dut bideratzeko liburu gisa. Jasone Osoron Greta liburua. Ze txikiten gure eskola etorri izan, orduan jara irakurri genuen eta nahi asko markauzin bere bisitiek egun baten neuke liburu bat idazteko ametsa nik usteet egun hartan surgiu zela, edo behintzet egun hartan indarra hartu zula. Orduan behin ja Inigo heldue bihurtzen aizenin eta nire liburu gerosten hasten aizenin, eskolatik bialdutekuk irakurtzen baino, Jasone Osoron liburu batekin, liburu denda baten topoitiek, ilusio berezi zintzen, eta Gerreta aparte, sekuleko nobeli iruditzen. Greta edo ni. Greta edo ni. Hitzaiek ezin nituen burutik kendu. Enuen ulertzen zer nahi zuen Anak. Bai, aitortzen dut Gretarekin neukan harremana oso estua zela. Nerea balagun minak, Maialen eta Bizok? Bai, umetatik gara lagunak, eta pila gauza konpartitu ditugu, baina tartean letrekiko zaletasuna ere, bai. Lanbidez bai, Maialen? Bai, itzultzaien ni, eta bereziki ikusentzunezko arluen ibiltzenaz. Eta gero nerean fansa da bai, lagunetakoaz. Eta ni bere fansa, eta bere lana da nire ametxetako lana, dala, telesailak edo marrazki bizidunak edo ikusentzunezko produktuak euskarara ekartzea eta izugarria eruditzen zait. Bai, gero bere alde onak eta txarrak dauzka, lanbide guztiek bezala, baina esan oso berezia da. Eta ni sentitzen naiz kasi bildumagile bat bezala, mundu guztiari entzuten zer esaten duen, nola esaten duen gero erabili ahal izateko horrelako produktuetan, eta bai bada oso berezia eta oso pozik egia esan. Eta kode zehatz batzukaz egiten zuio lan hori. Maialen erakargarria izan behar da, registro ezberdinak gauz ezberdinei dagokienez, euskaraz esaten gabiltzena, aldatzen duen hizkuntza baten islada izan behar da, zenbat gauze kontuan hartzeko? Askotan bai egia esan. Ez da arraza, baina aregin hori egiten dugu, azkenean ikusentzunezko itzulpena badituelako berezitasun batzuk, itzulpenaz gain egin behar dalako egokitzapen lan bat. Itzul egokitzaileak deitzen zaigu guri, da egokitu behar gara alde batetik irudian gertatzen ari den horri, askotan eskuinetik joan gara eta irudian eskerretik joaten dira, horrelako gauzak ez dira gertatu behar, eta baita ere jarioari. Pantailan agertzen den pertsona horren egokitu behar gara nola hitz egiten duen, nola egiten duen pausak, espainkariak, PB hori guztiak, orduan mila gauza, eta gero euskara, ahozko euskara hori. Islatu behar dugun nola hitz egiten dugun euskaraz, eta hori pantailan azaldu behar da. Orduan bai, mila gauza. Giltzun lanetako bat, esate baterako, adibideren bat? Ez dakit. Askotan, saien izan da txisteak, eta horrelako kontuak mila buelta nirearekin askotan umore hori islatzea eta lortzea txiste bate funtzionatzea hori asko gustatzen zait justu hori. Eta askotan, horrekoan zen gaztelaniaz. No solo se pelean, también se machakan. Dani, euskaraz, borruka, liskarra, ez dakize, da jarri genuen. Liskarrak izaten dituzte eta gainera muturrekoak. Muturrekoaren zentzu bikoitu horrekin jolasten. Azkenean da, konplizitatea bilatzea entzularekin, eta jakitea ulertuko duela eta grazia egingo diola eta hori bilatzea. Etengabe ekartzea Euskal Herriko kontestura edo referentzietara, edo ez izatea aldiro gaztelanean edo beste zerbaiten kalkoa. Bai, hori da. Azkenean ez da izan behar itzulpen baten itzulpena, baizik eta
jarraian euskarara ekarria. El entusiasmo komentatu nahi dut, Remedios Zafraren liburu bat da, oso ensaio bat da, non azaltzen du arte garaikidearen munduan edo sektorean gertatzen diren hainbat egoera, lan egoera gehien bat. Eta nik uste dut oso modu ederra dela arte garaikidearen gana hurbiltzeko, arte garaikidean ibiltzen garen langileon arazoak eta penak pixka bat entzuten. Azken liburua da eleberri grafiko bat, eleberri bat Virgin Despentesena, baina Luz ilustratzaileak ilustratua bai. Asko gustatzen zaidan liburu bat da eta erabaki dut edizio ilustratu hau eskuratzea. Bertan agertzen dira ez normatiboak diren bizitzak eta gustokoa neukan nola ikustea, nola ilustratzen dituen ilustratzaile honek, bai. Nire familian garrantzitsua den liburu bat aipatu nahi dut, Aralarreko San Miguelen santutegian dagoen esmalte pieza baten inguruko lan zahar bat, bai. 1930 urteko liburu bat da, oso ilustrazio ederrak ditu, orduan egiten ziren modu seriatuan, baina oso zainduan eta oraindik ere artisautza kutsu bat daukaten ilustrazio koloredun batzuekin. Eta gainera, horretaz gain daukan edukia, nik uste dut gurea den pieza bat, Euskaldunon pieza bat den Euskaldunon pieza bat denen ikerketa ederra egiten duela edo planteatzen duela. Oso ipuinzalea naiz eta ipuin idazle oso famatu bat aipatu nahi dut, Roald Dahl. Ez du zergatik liburu konkretu bat izan behar, baina aukeratu beharko banu Las Brujas edo Sorginak aukeratuko nuke, bai euskeraz bai erderaz irakurri daiteken liburu bat, baina jatorriz inglesez idatzia dagoena, eta Roald Dahlen umorea eta egoera oso surrealistak adierazteko modua asko gustatzen zait. Gehien bat, umeentzako pentsatua dauden ipuinak direla kontutan izaten badugu. Ezinbestekoa dut bi gai nagusiengatik. Alde batetik familia mandatu bat delako, nire familian gehienak liburuzaltzaileak dira, oso liburuzaleak gara, amoinatik hasita nire alabek ere asko maite dute, orduan generazio ezberdinetan ikusten ari naizen ohitura bat da, edo maitasun bat da, baina bestetik esan behar da, ezagutzak bere ganatzeko edo gure ganatzeko dagoen modu aproposena dela, irakurketa leku askotara iritsi gaitekela, liburu bat irekita, eta gauza konpartitzeko modu bat bai, eta ezagutza kolektiboak ezagutzeko ere modu bat. Serie bat ikus dezakegulako gazteleraz edo inglesez eta irakurri azpitituluak eta bar. Liburu bat be irakurri dezakegu. Simone de Beauvoir irakurri dezakete, nire kasuen gazteleraz esango dugu, baina euskara ekarrita badau. Zerbait era garrantzitsua? Dinot, liburuen itzulpen gintza bebai euskara ekarrita zuen lana izati ez da, geure hizkuntzan bebai, kalitatez gozatzeko aukera. Bai. Hori, azkenean eskafandraren bildu horrekin gaina feminismoarekin, mundu bat jasotzen dozu ja euskeraz. Eta orduen horrek ja, ez dakiz zure buruen eitzen dauklak bat, eta horrela sortuko dozu zupe bai. Bai, ezinbesteko da nik uste dut. Oso aldanik eta gauza geixen, eta aldanik eta ezberdinak euren artien, eta bai, zenbat eta geixago beto, denetarik. Hitz egiten duzu da? Batek bestigaz, zelan esan hau, zelan egin hau, hizkuntza izango da, hizketa gaietako bat. Bai, eta batzutan Marianek egiten du zalantza daukanean edo elkarrizketa bat fortzatu nahi duenean ikusteko inguruko nola esaten duten, fortzatzen ditu momentuak esateko, ez egiz zerta? Bai, jendia dauketa espertuten, zer esango zen duen, hau eta bai. Edo kantak edo itzuli behar direnean, edo errimak. Horrekin nireakin askotan bai. Eta azkenan neurria ere oso garrantzitsua da itzulpen mota honetan, sartu behar zaizulako hau mugimendu horietan, da horrekin badauka bertsolaritzarekin
antzekotasun hori, azkenean munduko ideia honena, baina ez dakabitzen. Bai, ezin hori ez, moldatu behar hori eta bueltak eman hizkuntzari asmatu arte. Eta ez da amaitzen. Dinot, etengabeku dalako, nerea berbabarri bat ikasi eta berbabarri hori erabil dezakezu, esaten gabiltzena. Rimak egin, hizkuntzarekin jolas egiten duzuelako, zuk besterren beste, Maialen be bai, ez da amaitzen, ez da? Ikasi barrizek eta ekarri barrizek. Bai, ez da sekula amaitzen, beti ikasten eta beti entzuten, lan honen garrantzitsuan ikustu dela entzutie eta jaso gero erabiltzeko, bai. Eta zer sentitu, txikitako lagun batek, hau zer da, txikitan ikastolan batera eta hori dana? Betidanik dana batera? Eta zure lagunek liburu bet dakarren nien? Maialen zer sentitzen da? Arrotasun horretaz gain, esango nuke. Irakurrita gero, badau nereatik liburuen? Bai, asko. Izan 2 aldiz irakurri dut, hasieran ondino liburu fiziku esanien, eta gero berriro, eta gozatu dut askoz gehixaz, hasieran oso presente nauken nire horren prozesu guzti hori, eta zelan bizi ban berak, eta oin jartu dut liburu ebera, da asko gustatu jate. Aixo! Gu iart eta hortze gara, eta gaur nire eskuazoraren liburua aurkeztuko dizuegu. Guazen aurrera! Nire eskuazora liburua Maria Zolandak idatzitakoa da, eta Irene Argitaletxean dago argitaratuta. Liburu hau 2005an publikatu zen. Xabi 15 urteko mutil bat da. Bere aita orain dela asko hil zen, eta ondorioz bere amarekin bakarrik bizi izan da. Bere amak nobio berria aurkitzean, Carlos ez du hartu nahi. Izan ere, Carlosek jarrera arraroak izan ditu. Xabiren ustez oso itxusia da. Xabi amarekin aselutu egin da Carlosekin maitemintzagatik. Eta Xabik ez duelako batere gustoko. Bere amak beti esan du Xabi dela bere mutil bakarra, baina bat batean Carlos agertu eta bien artean jarri dela pentsatzen du Xabik. Horregatik, Xabiren lagunak topatutako bordara alde egitea erabakitzen du. Horretarako bere lagunekin borda konpondu behar du. Baiak zulo handi bat daukalako. Borda ondo prestatuta eta konponduta egon arren, Xabik beldurra handia pasatzen duan, bere ama faltan botatzen duelako. Baina Xabi azkenean ez zen etxera bueltatu. Guk asko gomendatzen dizuegu liburu hau, oso interesgarria delako. Liburu hau oso motza da, horregatik ez zaigu asko kostatu liburua irakurtzea. Liburu denda batera joan, eta liburua erosi, oso interesgarria da. Zerekin gozatu zu gaizen, nerea, giroiek deskribatzen, esan dugu, elkarrizketak, pertsonaiak osatzen, lan ezberdinek dauzelako hemen bai. Nik uste agian giroa sortzen, baina baita ere pixka Maialenek egiten duen lan horrekin entzutearena. Bai, entzutearena nire eta gure memoria linguistiko eta sonoro hori, ez, berriro egitearik eta nola esaten zuen hau nire ezakin nork edo, ez, pixka bat hortan. Eta baita ere, jendea elkarrezketatu dute liburu hau hobeto idatzi ahal izateko. Eta haien berba egiteko modu hori, entzuketa aktibo bat, sintaxiarena, berbena, esaerena, esamoldeena, pixka bat, pertsonaiek izan dezaten, benetan kutsu bat baita ere, hitz egiteko moduan ere. Asko nabaritzen da nik uste dut, bai. Eta gero da, ausarta iruditzen jate jolaserako gogoa dauela, bai, novela honetan hizkuntzarekin, ez da oso zurruna edo beti dago, ez dakit, jolaserako gogo hori, adibidez, Moskorraldiko pasarte hori, edo gero kamerarekin grabatzen duen azken hori, ez gauza ezberdinak edo pixkat ateratzen direnak eta jolas hori badau. Naiz eta edan tradiziotik, gero badau zuretik bai asko. Hola, espertu benitzen. Idazten eta, bueno, bai, agian lehenengo gauza luzea izatearen abantailetako da arriskatzea momentu batzutan, edo ez daukat aurretiazko libururik hori gainditzeko edo hori imitatzeko edo lehenengoa da, eta agian ekarriko dizkit burua usteak urrengo horik balego, baina gozatu dut prozesuan. Gehiago gozatu dut prozesuan, argitaratze prozesuan baino. Jatorriz Monfrère Feminin eta 1922 urtean idatzitakoa. Ene anaia femeninoa, Marina Txefetaiebak, garai hartan bizitako maitasun homosexualeko istorioa kontatzen du. 17. mendeko euskal piraten ohiturak, gerrak, hilketak, gaixotasunak eta beste eguneroko hainbat alderdi ezagutzeko historian sartu irten bat egiten du.
Hondarazpian edo itsaso barruan zer gertatzen den ez dakigu. Leire Bilbaok Pauleren itzala erabili nahi izan du bakoitzaren barneko pentsamenduak irudikatzeko asmoarekin. Istorio baten hasia zure buru barruan ernaltzen denean, eta arreta eta denbora pixkat eskaintzen badiozu, handik edo hemendik, baina jaio egingo da azkenean. Behar bada ez zuk espero zenuen formarekin, baina ziurrenik forma hori izango da zuk istorio hori kontatzeko hartu behar zenuen forma. Nik hasieran pentsatzen nuen, forma perfektu bat egongo zela nire ideia garatzeko, liburua idatzi horretik izarretan idatzita balego bezala liburua bera, baina konturatu nintzen dagoen modu bakarra esertzea eta idaztea dela, eta batean burua altxatu eta esatea ara bide guzti hau egin dugu, ezta? Egoa eta aurreikuspenak eta espektatibak desaktibatzen direnean, esango nuke orduantxe kontatzen duela istorioak bere burua.